Herenegun gauean, nire herriko jaietan, gazte bat bota zuten txosnen ingurutik. Ez zegoen ertzainez jantzita, kalez jantzita zegoen. Zein zan bere pekatua, ertzain izatea. Ertzaintzako kide horri, Hernaniko seme horri, nire elkartasun guztia adierazi nahi diot. Departamentu honen izenean eta Eusko Jaurlaritzaren izenean salatzen dut egin diotena. Salatzen dut esklusioa eta eskatzen ditut oinarriak elkarbizitza eta bizikidetza eraikitzeko. Eta eskatzen dut erakunde demokratikoekiko zilegitasuna eta errespetua. Ongi dago gaizki egindakoak kritikatzea, baina ez erakundeen zilegitasuna auzitan jartzea behin eta berriro. Horrek ondorioak ditu. Eta oraintzu ikusi dugu berriro. Beraz, departamentuaren babes osoa ertzaintzako kideei, baina batez ere zenbait tokitatik bota nahi dituzten herritarrei udaltzain edo ertzain izateagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko.